Agur tardi, ikasle estimatuok, oraingo honetan ikus dezagun nola ikusi aldiren argazkiak, making of-a egiten ari gara, hainbat grabazio ari garelako burutzen estudioan, da orduan horretarako esan dezagun argazkiak nola igo eta nola ikusi. Horretarako gogoratzen dizuet bit 2015 izeneko karpetan argazkiak izeneko karpeta daukazuela, hemendik aurrera klik egiten baduzue, hor argazki guztiak ikusteko eran egongo zarete. Baina esan dezagun ondo ikusi ahal izateko eta horretarako trikimailuak daudela, eta esan dezagun bat hautatuz gero hemen kolori urdina agertzen dela, gero guztiak hautatu behar dituzue, beraz normalean egiten duguna da lehenbiziko hautatu, eta ipintzen baduzue maiuskulak edo letra larriak blokeatzeko tekla eta bekoa sakatuta edukita, badakizue guztiak hautatu aldituzuela. Hola, bagoaz beheraino, eta behan azkeneko argazkia hauxe da, oain behin guztiak hautatuta, zuek ondo egiten duzuen bezala, eskuineko botoia argazki batean ipini, eta hemen ja bista previa izenekoa, hau da aldez aurretik ikus dezakegu zer dagoen, argazki bakoitza zelakoa den, eta beste alde batetik deskargatu ahal ditugu guztiak. Hortaz, oso erreza da, deskargatzea, klik batera, eta baita ikustea argazkiak. Bista prebiak sakatzen dugu eta ikusi ze gertatzen den. Kargatzen ari dira argazkiak, eta hori izango litzateke lehenbizikoa, bigarrena, kasu honetan 59 argazki daude, batzuk kalitatea handian egindakoak, horrela ikusi ahal dituzue guztiak. Gainera, gogoratzen dizuet, hemen badaukazuela aukera polita, Pixeler erabiltzeko, Pixel editorea edo Pixel Express, PicMonkey ere erabili alduzue, eta beste aplikazio batzuekin konektatzeko aukera ematen du aplikazioak, kasu honetan Drivek. Baina, esan bezala, hau Drive erabiltzen duten entzat da. Hortaz, segitu alduzue hurrengoa ikusten, klik egiten baduzue joango dira pasatzen, argazkiak, holan guztiak atzera egin alduzue, eta esan bezala, erraz hemen deskargar, eta deskargatu alditugu guztiak. Momentu honetan ikusten duzue behan fitxategiak trinkotzen ari direla, beraz laster 59 fitxategi horiek argazkiak direnak izango ditugu, 91 mega dira guztitara, eta dagoeneko zip batean, hemen daukazue, hain zuzen, hemen azpian, berehala ikusteko aukeran izango duzue. Besterik ez, eskerrik asko, eta gogoratu Google Drive erabiltzen segitu behar duzuela, klasiko gauzak egiten hasteko eta bar. Hemen ja diskoan ditugu argazkiak ikusten duzuen bezala deskargatu direlako. Erraz askoan, beraz destrinkotu alditugu, eta destrinkotzeko edozein programa erabili alduzue, baina gogoratu software librekoak erabilizkero asko hobeto. Eskerrik asko!